ostiralunetako aldizkarian sindikalgintza eta kirola izango dira gai nagusiak. Batetik sindikatu mundua edo maiatzaren lehena datorren horren arira, nolabait lab sindikatuarekin bildu gara, 40 urte betetzen ditu aurten, eta hortaz Rebeka Kalbo kazetariak hiru belaunaldi ezberdinerekin bildu eta sindikatuaren historia, gaur egungo egoera eta baita gerora begira ere jarri dira berarekin. Kirolarloan Maier Ugartemendia Patxi Zeberiorekin bildu da, erremontistarekin. Izan ere Patxi Zeberiok badauke ospatzekoa, 20 urte frontoietan dabil, honezkero, eta gainera iragan asteburuan, Sagardoaren txapelketa ere irabazi egin zuen. Iritzien atalean ere, maiatzaren batak eta joste egunaren biharamunak edo, nolabait kolaboratzaile bati baino gehiagori hausnartzeko edo iritzia plazaratzeko aukera eman dio. Aste honetan aldizkaria maiatzaren lehenean aterako dela baliatuz, langile mugimenduaren inguruko errepaso bat egin nahi izan dugu. Lab sindikatuak 40 urte betetzen ditu aurten eta labeko hiru ordezkari elkartu ditugu, Mikel Balerdi, Albert Zabala eta Peio Iriarte, eta beraiekin batera egin dugu azken urtetako lan munduaren bilakararen errepaso bat.